Triatloia maite dut orain dela 11 urte sortu zen. Arazi enpresak triatloiekiko eta gizartearekiko duen konpromisoagatik Hector Llanos triatleta ohia eta bere Fitgune enpresarekin. Hasiera batean triatloia maite dut proiektua sortu zen helburugarri batekin, kasu honetan adin txikiko, hau da gaztetxoentzat eta batez ere emakumeentzat triatloia eta kirola gerturatzea. Triatloia zerotik probatzera bultzatu ninduena izan zen gehien bat kirolaria izan naizela txikitatik. Baina, beti izan naiz kulo inkieto esaten den moduan, eta nik uste disiplina bat dela 3 kirol elkartzen dituenak, eta bultzatu ninduena gehien bat izan zen kirol desberdina probatzea. Guretzat triatloia oso kirol berezia da, azken batean 3 modalitate, hau da igeriketa, bizikleta eta korrika nahasten dituelako, eta batez ere dalako kirol bat zure buruarekin duzun erronka bultzatu dezakezulako. Nik uste harrapatzen duenak triatloiak izango zela bat autodisziplina eta 2 kirol desberdinak probatzea. Guretzat triatloia maite duten bitartez erakusten dugu badagoela beste modu bat kirola egiteko eta kirolaz disfrutatzeko. Ez hain zati konpetitibotikan, guztien dugulako kirola disfrutatzeko dela eta batez ere zure buruekiko dituzun erronka horiei aurre egiteko eta baita ere prozesu horretaz disfrutatzeko. Eta hasiera batean beldurrakin hartu nuen, baina gero triatloia egin nuen eta esan, ez banien kaso egingo, nik uste askoz gehiago disfrutatuko nula. Orduan nik esango nuke ikasietena izango dela batez ere kaso ez egitea jendeak pentsatzen duenari eta egitea zuk nahi dezulako egin eta disfrutatzea zuk nahi dezulako. Gaur egun hainbat ekimen ditugu abian gazte, emakumei eta batez ere aurrei hurbiltzeko triatloia. Alde batetikan 18 astetan triatleta erronka dugu, hau orain dela 5 urte jarri genuen martxan eta aurten ane eta gainontzeko enbaxadorei esker 250 gazte baino gehiago hartu dute parte. Horretaz gain, urtean zehar emakumeen egonaldi bat antolatzen dugu, Azkizu aterpetxean, eta horren helburua da emakumeei triatloia gerturatzea eta eskaintzea esperientzi berezi bat, kirola, aisialdia eta azkenean gure balioak sustatzen dituena. Eta gero horretaz gain, orain dela 11 urtetik martxan ditugun 3. zerbitzu bat dugu, direla udalekuak, adin txikikoei triatloia modu erakargarri eta divertigarri batean eskaintzeko helburuarekin. Nola bizi izan nun, nik esango nizun gehien bat oso urduri, ze hori, jendeak esaten zian, itsasoa depende nola dagoen, igual gaizki pasako zu edo trantsizioak, ez dut inoiz egin triatloi bat, orduan izan zen hasieratik dena hartu, eta nik uste urduritasun hori banekala hasieratik. Baina nekan emozioak horri hartu zion eta nik uste emozioa izan zela gehien bat izan nuena sentimendu moduan eta batez ere hor gurasoak ikustea, aizpak, txakurrak, dena izan zen izugarria. Negarrez bukatu nun, hurrengo egunean negarrez esnatu nintzen, ze ezin nun sinetxe egin nuena eta oso pozik, bai. Triatloia maite dutek oso ondo prestatuta kalako beraien erronka. Hector Llanos entrenatzaileak da triatloioia, orduan nik uste ez dagoela era hobeagorik entrenamenduak egiteko. Ze berak jartzen dizkigu taula batzuk astero betetzeko, orduan hori eramatea oso erresa da, gaina beraike bai asko lagundu digute. Gure komunitatean ikusten dugu triatloiaren etorkizuna oraindik lan asko dagoela,
baina geroz eta gure aldetik behintzat emaitzak geroz eta hobeagoak direla, hau da azkenean hau ekimen bada, gure helburua jendeari, pertsonei triatloia gerturatzea da, eta hori guretzat da zerbait superberezia eta superaberazgarria. Gure etorkizuneko planak lanean jarraitzea da, triatloiaz disfrutatzen eta gozatzen jarraitzea, urtez urte pildora berriak eta zerbitzu berriak eskaintzen jarraitzea, eta batez ere azkenean triatloia bezalako kirol bat euskal gaztei eta euskal emakume eta pertsona guztiei gerturatzea. Badaude egun txarrak, denodazkagun txarrak, esatezu, erronka bat daukat, aurrengo ditu erronka horri, eta nik uste hori betetzeak bihotzetik ateratzen zaizun zerbait da, eta asko ikasten da, zure burua kontrolatzen, erronkak aurrera ateratzen, bizitzan jartizkiguten erronka guztiak, bai onak, bai txarrak. Egia da gaur egun genero desoreka handia dagoela oraindik kirol munduan, eta baita triatloi munduan, eta guraldetik hori aldatzeko lanean jarraitzen dugu. Gure urteroko 18 triatleta erronkari esker, non keinu bereziak egiten ditugu emakumeen parte hartzea sustatzeko, eta baita emakumearen egonaldia bezalako zerbitzuak eskaintzen. Azkenean gure balioetako bat triatloiaz disfrutatzea da, eta horren barruan emakumezkoei gerturatzea kirol mota hau. Eta asko disfrutatuet beraiekin, eta animatzeet jendea parte hartzea. Oso polita izan da. Nik uste guretzat politena o gehien betetzen diguena dela, ikuste alde batetik, adibidez, txikitan gure udalekoetan hainbat pertsona, gero handik urte batzuetara erronkan parte hartzen hasten direla, eta gero amaitzen dutela beraien herriko klubean triatloietan parte hartzen, eta guretzat hori zoragarria da. Eta gero ere bereziki niretzat pertsonalki, kasu honetan aurten, erronka amaitu ondoren nola gerturatzen diren partaide guztiak eskerrak ematea, ikustea egunean bertan zenbat disfrutatzen duten triatloiataz, eta batez ere lehen aipatutako moduan erakuste hori badagoela beste modu bat kirolaz disfrutatzeko guretzat oso berezia da eta oso zoriontsu egiten digu. Eta nik uste oso polita izan dela, eski emozionatzekoa da, nik uste oraindik sinistu ezinik nagoela, eta oso pozik. Triatloia haintxe bertan amaitu dugu, eta egia esan nekatuta, itxasoa izan da nik uste okerrena, baina gero bizikletan oso ondo ikusi naiz, korrikan ere triatloia amaitu duten neska batek asko lagundu nau, eta izan da izugarria. Eskerrik asko.